Urteko gozetxeak eta. Batxo, ganau eze, ondo gomenan eta irautzen eze. Altaforro, jaupa! Azki egotik libre eukutzen dugu horretak. Azki egotik gutzi, hori zela bizilenga. Hora, txarro! Hora, enziaz, ez da Zeni naiz Etxano. Etxanoa naiz ni naiz Etxano, eta bertsolaritzan hasi nintzenean izan nuen bolada bat, Etxano ez izena nahi nuena, baina ezin izan nuen lortu hori ezartzerik, zeren ez zuten aintzat hartzen da, ia murize izango aiz beti, eta orduan, baina Etxano niretzat hitzik importanteenetariko da bizitzan. Orduan horko, Andre Mari elkartekoak dira, hau guztia mugitu dutena. Eta zuk ze ekarpen egin diozu Etxanori? Zerbaitengatik egiten zute omenaldia? Zuk zer uste duzu zure humiltasunetik, baina zergatik? Mundu guztia dion horregatik, eta Etxanokoa bertakoa naizelako, eta nire jatorria hemen dagoelako, eta gero izena ere apur bat irabazi dut, eta izena horren azpian dago, bertsolaritzako egin omen ditudan ekarpenak, eta uste dut, ez badirela, eta txapeldunara izan naiz bi aldiz, eta gero beste gauza askotan ere bila naiz. Lehenengo legealdian zinegotzi ere izan nintzen Zornotzan herri batasunatik zerrendaburu joan nintzen, eta hauek orain dabiltzan mugimenduan ibili izan naiz beti toki guztietan, eta orduan ez dakit, zergatik egin didate. Arrazoiak ez dira falta. Hori guztia badago, eta nik uste dut, niretzako esplikazioa baino gehiago da gaur sentimentua. Ze sentimendu esaidazu zehatz mehatz? Ez da erraza, sentimentua ez da neurtzen. Nik hitzak esan ditzaket, baina eskarrik asko esatea, zuk ere esan dezakun, denak esan deka, baina eskarrik asko horren azpian, zer dagoen, sentitzea hori ez da ezagutzen. Nik orduan, esan dezaketena da, ni lehenengo aldiz, mendi hauetan gora Bizkargira, joan nintzen 7 urterekin, duela 75 urte. Orduan, nire iruditeria sentimentala eta nire oinarri sentimentala haurtzaroan dago. Haurtzaroan ibili nintzen hemengo jendearekin, gehienak ez daude, ni ura naiz, eta ura gaur batez ere datorkit, eta orduko sentimentua oso indartsua ziren. Lehenengo aldiz Bizkargira, lehenengo bertso-saioa egin nuen Hautzagan orain ez dagoen taberna batean, orduan sortu zen nire mito txikia, hasi zen sortzen, hemen dauden gehienak ez zeuden, baina nire buruan hori guzti hori da. Orduan gaur da, pilakuntza hori guzti hori, sentimentu horiek guztiek, nik orain berdin-berdin sentitzen ditut, baina sentimentua ez da txandatzen, sentimentua pilatu egiten da. Eta gaur, 75 urtean pilatu zaidean sentimentu guztia, hemen dago. Eta hori da, hori sentitzen dudala esateak, hori esan behar dut, hitzek balio dute, baina sentitzea da gauza bat, eta 75 urteko sentimentuan karga guzti hori gaur soinean eramatea, kosta egin zait. Zenbat omenaldi ezote dituzun izan bizitzan, eta azkenean xumeenak batzutan dira gehien unkitzen gaituztenak, ez? Eta Norber herrian, Norber herrikoek, bazen latinez nemo profeta insua patria, patria zua inorrez bere herrien profeta eta begira, Norber herrian hau egitea. Eta gainera, nik aspaldiko urteetan izan dut harremana Andre Mari talde honekin, herri txiki batean halako talde eragile hain azkar, hain argia, hain kontzientea izateak, horrek beti unkitu izan hau, talde honek orain nire eskola zena, 5 urterekin hasi nintzen eskola hartan, ikusten dituen, maistra genuen, atzean, Orman, Jose Antonio Primo de Rivera, Gurutzea eta Franco. Hori da, nik daukadan irudia. Orain eskola hori alkarte bezala egin dute, eta orain han jarri dituzte 3. Ikurrina, Etxanoko bandera, eta erdian, Jesus lekuan, nire argazkia.
hori ikusi nuenean, ia erori egin izan. Hori da, orduan, hau, horren, beste irudi gehiago da, beste egun gehiago da, eta zer zango dizu, oraindik bizi naiz, pozik, hau egun handia izango da. Egun handienetakoa izango da nire bizitzan. Egun handienetakoa izan zen bezala, 7 urterekin, Bizkargira igo nintzenean, gehien bat bidean, aitaren Bizkarrean suposatzen dut, eta Bizkargitik gure etxea biztan dago, gure etxetik etxea Bizkarri biztan dago, da hau ere bai, biztan dago. Orduan ni ona begira, etxetik jaio eta bizi izan ez beti. Bueno, beti esatean da, haurtzaroan eta gaztaroan edo nerabezaroan. Baina niretzako beti hori da, gerokoak dira eranskin bat. Ura da, nik batez ere sentitzen duena eta ura dago hemen. Xabier, emozionatuko gaituzu. Bueno, Kalize moduen. Hola. Antzerako gure. Guztu bai. Kolori, Kolori kantau edo, eskatuen joztean pelikula barruan sartzeko ia bertzoren bat edo zozer torreurutik izan hori, enek izan zer, baina kanteko bertzo bat gaurko egunari tauketan txakona. Bizkargin bega ergoien eda handik altzaganetaino torre burutik gaur etxan ora gertatu da nahiko laino. Nire barruko sentimentuak hau egia aldatino. Ez da besterik behar soinuan barriz jaiotzea baino.